Nik egiarik ez dut amesten, ametsak ditut egitzat. Txoko bat eman zidan munduan, eta izen bat bizitzak. Ene bihotzak 7 probintzi, lur hori dugu gure hitzak. Eta gure hitz kantatu honek, hauxe diola deritzat. Eskubidea badaukagula, amets egiteko behintzat. Eskubidea badaukagula, amets egiteko behintzat. Amets Arzalluz, Endaiarra Dotore Asinako. Kaixo egunon. Bai, Amets Arzalluz izan da irudietakoa. Eta bai, 2013 urteko bertso txapelketako finalean bota zituen bertso horiek. Baina ez zuen oinarri erritmiko hori erabili bertsoa kantatzerakoan. Trampatxo bat egin dugu. Amets, parkatu iguzu atrebentzia. Eta gaurkoan bertsolaritzaren inguruan hitz egingo dugunez, zer berik bertsolaritza esaltzeko hip-hoparekiko dituen lau desberdintasun eta antzekotasun bat aipatuz baino, hortxe doaz ba, bertsolaritza eta hip-hop musikaren arteko lau desberdintasun eta antzekotasun bat. Jatorria. Bertsolaritza abestuz, errimatuz eta neurtuz egiten den berbaldira da. Naiz eta lehenagoko aztarnak ere badiren, bertsolaritza 19. mendetik aurrera garatu zen Euskal Herrian. Rapa edo hip-hop musikaren kasuan, 1960 hamarkadako bukaeran garatu zuten afroamerikar eta hispanoamerikar komunitateek Bronxen, New Yorken. Abestea, hip-hoparen kasuan hitzak bata bestearen atzetik botatzen dira. Ahotsak melodia gehiegi eskaini gabe. Oinarri erritmikoak erabili ohi dira eta oinarri horietan sar daiteke askotan melodia. Abestu baino errezitatu egiten dira hitzak. Bertsolaritzaren kasuan oinarri erritmikorik ez, baina gehienetan ehundaka dira aukeratzeko moduan diren doinuak. Erabilitako metrikaren arabera aukeratzen dira. Auzoa, hip-hopean, kasu gehienetan abeslaria New Yorkeko Bronx, Los Angeleseko Watts edo Bilbo handiko ezkerraldeko auzo txiruetatik etorri da. Bertsolaritzaren kasuan aldiz, Hernani, Iruña eta Endaiako edozein auzotan ezitako izan daiteke bertsolaria. Ez da arraro izaten Eusko Jaurlaritzako funtzionario izateko oposaketak egindakoa izatea. Middle class esango lukete Amerikarrek. Esan beharra dago, azken urteotan funtzionario raperoak ere ikusi direla Euskal Herriko kaleetan. Eskuak. Bertsolariak historia guztian zehar ez du jakin zer egin bere eskuekin. Sarritan eskutatzeko tentazioa izan ohi du. Hip-hopean aldiz, abeslariak lotxarik gabe erabili izan ditu eskuak bere mezua indartzeko. Eta antzekotasuna. Hip-hoparen eta bertsolaritzaren arteko antzekotasun handienetakoa, arropan datza. Bi kasuetan esport arropa izan baita tendentzia azken urteotan. Batean parkourrak egiteko arropa erosoa erabiliz, eta bestean mendira igotzeko moduko arropa aproposa lehenetsiz. Egia da gauzak aldatzen doazela bi munduetan, milenialak presio egiten ari baitira. Eta bideo amaitzeko zerro berik, bertsoa eta raparen inguruan hitz egiten duen bertso batekin baino, bertso hau, Antxon Gorriño gure lagunaren eskutik datorkigu. Mila esker, Antxon. Rapa eta bertsoa, bertsoa eta rapa, biak kantatzen dira, paparratarata, lagun artean edo bestela bakarka, bilatua zerrima ta neurriz aparta, gauzak adierazteko bide akrobata. Gauzak adierazteko bide akrobata. Eta besterik ez, bertsolaritza ezagutzen ez bazenuten, espero dugu pixka bat gertuago sentitzea. Hurrengo baterako utziko ditugu bertso bat sortzeko azalpenak. Eta beti bezala, bideoa gustuko izan baduzu, eman like bat, arpidetu eta partekatu. Ondo izan eta agur.